Igual dio punkiak, borrokak, ala jainkoa eta lagizarraren saleak izan. Hemen mundu guztia izan da, eta da epaile. Bi seme alabaren aita dibortziatua naiz. Nire emazte oiak gurago du tximu bat kanpaia jotzen ikusi ni begien aurrean izan baino eta buruso hiltzen ari naiz. Egundo biziko ez naizen etxearen hipoteka eta aurren mantenua ordaintzeko aseguruak saltzen ditut komisio truk. Eta amarenean bizi naiz berriro. Bur bat koldarra ere basarela ez da izango? Nik ez dut kristolako tipoa izan nahi. Gurago nuke kabroi bat izan. Jamaitzara kabroi bat. Eta ez dizut izaterikopa. Hori bai, bizitzan egin behar zenuena egiteagatik jendeak txalo joko zizula espero bazenuen oker zen biltzan. Gizon baten moduan hitz egiten ari zara. Erokeria ederrean sartu zaitut, Erokeria. Kolegak gara? Eta kolegak elkarri laguntzeko gaude, ezta? Bai. Ba, oskailu horretan gure laguntza behar duen kolega bat daukagu. Eta guk lagundu behar diogu bere azken desioa betetzen.